Bueno, liburu hau sortzen da oso modu naturalen, orain dela hiru urte hasi zen pixkatez, lur eta bion arteko harremana eta laguntasun harreman oso ba, indartxu eta fuerte bat izatea iritsi zen, eta konturatzen joan ginen ez, gure arteko elkarrizketa, debate eta ideiak botatzen genituen momentu guzti horietan, ba, bazeola edo existitzen dela ez, gure artean ba, izugarrizko konexioa, eta pixkat hasi ginen ez, ba, konexio horri ba, buelta batzuk ematen, hau da, nundi dator edo zergatik daukeu ez, olako, zergatik dauzko planteamendu komun horiek, ez? Azkenen badalako mundu bat konpartitzea, iruditegi bat, idea batzuk, proiektu bat konpartitzen ditugula, ez? Eta pixkat, ba, bueno, horri erantzuten dio liburu honek, titulok beak esaten duen bezala, gureak ere badira, ez? Gureak ere badira, ba, askotan ukatu izan zaizkigun gauza asko, termino asko edo inkluso ideia asko, ez? Ba, gurea bada boterea, ez? Botererako ambizio hori edo gurea bada desira ere, ez? Eta pixkat hortik abitu zen, baina bai nola sortzen den hortan ezinbestekoa izan da biok izan dugun politizazio bide hori eta izan ditugun erreferentzia komunek, eta uste eta erreferentzia egetan ezinbesten sartu behar dela, ez? Ba, feminismotik etorri dien teoria guzti horiek nola enpapau duten gure egunerokoa, eta nola ba, ulertu dugun, ez? Bizitzen dugun hori, egunerokon bizitzen dugun horrek izugarrizko garrantzi daukela gure proiektu politikoa eraiki eta deseraikitzeko garaien baita, ez? Osa, nik uste sortu zela elkarrizketa batzuetatik, denbora pasadugulako elkarrekin, denbora pila bat azken urteetan, eta nire uste izan da, ariketa kolektibo bat beste jende batekin ere egin duguna, ez? Gure egunerokoan genituen ezin egon, zalantza, kezka eta bizipen horiek politizatzeko edo gutxienez, hitzetara ekarri dugulako ze pentsatzen dugun, nik uste pentsamendu bat nolabait eraiki dugula edo diskurtso bat edo ostia, ezin egon honek ze esan nahi du, nora goaz eta ze proposatzen dugun guk, ez? Da pixka bat hortik sortu zela iruditzen zait. Liburuan esango nuke gai asko landu nahi izan ditugula, de hecho idaztearen prozesuan askoz gai gehiago sartu genituen, eta bueno, ez, eskema bat eraikitzerako orduan, nik uste gehien kostatu zitzaiguna hori izan zela. Esango nuke, izenburuan agertzen den bezala, gureak ere badira, azpitituloa da desira boterea eta epika. Eta hiru ideia hoien baitan, beste batzuk lantzen baditugu ere, hoiek dira gure ardatzak, ez, nolabait. Zergatik, hausnartzen edo buelta bat ematen idatzi nahi genuenari, iruditzen zitzaigun eta hasieran horrelako katzen dugu, baditugula ezinegon batzuk konpartituak direnak, badela errealitate bat edo guk pertsibitzen dugun errealitate bat, bajoiaren errealitate hori, ez? Etxipenean murgilduta gauden gizarte bezala, esango nuke, belaunaldiaz gain, baina bai esaten genuela, ez? Jode, etxipen honetatik ze politizazio prozesu sortu daitezke, ez? Eta bizitzen ari garen horretatik. Orduan pixka bat hortik abiatzen da liburua, eta gero beste hiru gai horiek lantzen ditugu, ez? Desira. Desirari gure ustez eman behar zaio, ematen ez zaion garrantzi bat, politizazio prozesuetan beti presente dagoena, baina ez dena esaten, igual, ez? Eta pixka bat horrela sartzen ditugu pentsamendu dikotomikoa, nondik sortzen garen, bueno, pixka bat hori guztia. Boterean ere, atal desberdinak ditu, baina bada, ez? Euskal Herrian hemen eta orain zertaragoaz, ez? Horre lantzen dugu estatuaren beharra, eta bereziki ere gu ze posizioatik mugitzen garen horrez. Guk ere boterea maite dugula, eta emakume bezala ere ze politizazio prozesu bizi nahi ditugun, ezain beste biktimaren zapalduaren paperetik, badela gurea, baizik eta boterea hartzearen pertzepzio edo nahi horretatik, bai? Desirarekin ere lotuta esango nuke. Eta lantzen ditugu beste gai batzuk, igual, ezinegonetik eginak, eta deseraikiaz edo saiatzen gara deseraikitzen adibidez epikaren ideia, ez? Nondik sortzen den,
nola sozializatu garen epika konkretu batean, eta bueno, horre hausnarketa batzuk egite ditugu eta beste proposamen batzuk egin, ez? Igual egunerokoari lotuago politikaz edo hitz egiten dugun eta politizazio prozesuetan ze garrantzi daukan ere epika zeri deitzen diogun, zergatik deitzen diogun eta zer proposatzen dugun guk izatea, ez? Eta bukatzeko iruditzen zait beste ardatz importante bat dela kolektiboarena, ez? Espazio kolektiboak, nondik politizatzen garen eta pixka bat individualizazio prozesu basati baten barruan ere ze garrantzi daukan kolektiboki ekiteak. Bueno, ba, zentroaren lehia horretan, ez, ba, nola baite ulertzen genuen guk ere zentro hartu behar genula eta hori disputan dagola, erabaki genuen ez, ba, liburu bat idaztea. Iruditu zitzaigun ideia oso ona liburu bat idaztea, asko ulertzen genulako, asko, gauza asko genuzkela esateko. Noski, prozesua izan da oso luzea, erabakitzen dezunetik liburu bat idatzi nahi dezula, liburu bat idazteaino izugarrizko lan pila bat akumulatzen dielako bertan, ez? Eta lur eta biok gure burue asko ezautzen dugu, baina igual elkarrekin sortzen dugun aliantza hori, ba, pixkat zailagoa da, ez? Asarratu geha, izan dia gatazkak, izan dia ere oso emakume paperetik ulertuta sindrome dela impostora deitutako hori, ez? Ez geha gai, ezin dugu abidatzi, baina une oro egonda ondokoa esaten, bai, posible da, egin behar dugu, eta gaina ulertu degulako ez, mundun degun komun hori, komunan daukagun mundu hori kontatzeko, ezinbestekoa izango zala, nolabait zerbait idatzita guztea eta poso bat uztea, ez, gure arteko aliantza hori ez dalako lur eta eraitzen arteko aliantza, badalako askoz kolektibogoa dan aliantza bat, eta hemen esaten ditugun gauza pila bat, beste jende asko konpartitu ditzazkelako, ez? Eta ulertzen daulako baita, ez, diskursoa eta praktika eta proiektue une oro eraikuntza prozesu baten baldin badago, ezinbesten eraikuntza prozesu hortan aktibo desberdinak egon bardiela. Eta ideia hori argi izan da, hasi ginen idazten, izan ditugu gora berak, izan dugu daztaile, baina nik uste eta degun produktu honekin edo liburu honekin guztiz arro eta pozi gaudela. Niri zaila egiten zait erantzutean orentzako liburua den, uste dudalako ez duela hartzaile bakarra. Bueno, uste dut. Egia da idazketa prozesuan ere beste pertsona batzuek irakurri dituztela atal batzuk, bueno, joan garela pixka bat konpartitzen, eta udan amari pasa nion zuzentzeko, eta bueno, gauza desberdinak egiteko, eta galdetu nion, ulertu duzu? Ez? Esan zian, bueno, gauza batzuk zailak egiten zaizki, baina ulertzen dut zertarako egin duzuen. Orduan, ni lasaitu nintzen. Zentzu batean, iruditzen zait, bereziki nondik hitz egiten dugun dela kolektibo batetik, igual belaunaldi arrakalaz ere aritzen gara, desente liburuan zehar, eta hori importantea dela, ez? Ostia, igual guk bakarrik pentsatzen dugula uste ditugun ideia batzuk badaudelako beste pertsona batzuen buruetan, ez? Gehiago da, konpartitzetik, aber nola egiten dugun hori. Eta nire ustez, alde horretatik, ez dakit, irakurgarria iruditzen zait, eta jende askorentzako egina edo posible da hori horrela izatea. Bai dela nire ustez belaunaldi baten irakurketa, ez dakit. Nik uste dut, bai ala bai, ez, proiektu bat konpartitzen dugun momentuan, edo proiektu horren parte sentitzen garen momentuan, kolektiboki, badaudela beti, ez, momentu, espazio eta egoera konkretu batzuetan, zalantzak, gatazkak, ezin egon pila bat. Eta guk konpartitu ditugu ezin egon batzuk politizazio oso konkretuetatik etorri garelako, baina uste dut hauek asko zaratago doazela, ez? Edo nork pentsatu dezake edo askotan galdetu izan digute, ez? Feminismoaz da, liburua, feminismoaz doa, ezin dugu feminismotik ez idatzi, oza, ezinezkoa da guretzat, ez? Hori izan da gure politizazio prozesua eta hori izan da gure markoa, marko diskurtsua eta marko praktikoa, ez? Horren arabera irudikatzen ditugulako gure bizitzak, eraldaketa sozial guztiak, eta orduan nik uste dut zentzu horretan edo nork irakurri dezakeen zerbait dela, eta bai, existitzen da, ez, arrakala, belaunaldi arteko arrakala bat, eta horrek pixua dauka liburuan, atal batean ere lantzen dugun zerbait delako, eta gero ere, feminismoarekin etorri diren arrakala eta gatazka guztiak, ez, agian emakume bezala sentitu ditugun edo bizi izan ditugun gauzak, baina askoz modu orokorrago baten edo txapel orokor baten baitan, hau da, feminista izateagatik, ez, bizi izan ditugunak eta feminismotik biziko ditugunak elkarrekin pentsatu, irudikatu, landu.
Bai, nire ustez, igual, hasieran ere hitz egiten genuen asko Euskal Herria eraikitzeko taupadak, koordenadak, ez da lezio bat, ez daude erantzun asko daude, batez ere galderak, ez? Eta nire ustez bada, ostia, koordenada batzuk emateko tresna bat, eta hemendik haratago ere pentsatu alizateko tresna bat. Hori da niri gustatuko litzaidakena liburua izatea, ez? Como, bueno, emate ditugu gai batzuk, ez direnak kezkatzen gaituzten bakarrak, baina bai, mai gainean jarri nahi ditugunak, eta nahi dugunak hau ere izatea beste pentsamendu batzuetarako sorrera bat, beste jende batek egin dezala, ez? Pixka bat tresna moduan, ez dakite. Bai, titulo argi bat, nik uste dut hori lortu degula, gureak ere badira, gurea bada, ez? Gurea bada proiektua, diskursoa, lanketa, praktika, teoria ere guk eraiki dezakegu, pentsatu dezakegu eta idatzi dezakegu, ez? Askotan, eta uste dut, bion artean liburu hau sortzen eta prozesu hortan ibili garenean ere hori dela askotan gure buruari bota dioguna, ez? Aurpegiratu dioguna. Ez gara gai teoria bat botatzeko, ba, eske teoria guztiak dituzte arrakalak, ez? Eta nik uste dut, zentzu horretan, arrakalak onartu eta aurrera egite hortan, ez? Ba, edonork, ba, konpartitu dezakela hemen idazten diren gauza batzuk, beste batzuk ez, eta uste dut, gainera horregatik ez, polita izango dela liburu honen ibilbide aurrera begira, ez. Saiatuko gara.